Kaixo, Mikel Antoniana naiz, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolako irakaslea, matematika aplikatu sailean, eta gaur erakutsiko dugu algebra linealaren aplikazio polit bat, non irudiak konprimitzeko teknika bat erakutsiko dugu. Orduan, hasi nahiko nuke saioa, hemen erakusten hiru irudi non konpresio altu bat aplikatu diogun. Orduan, pentsatu zer dagoen irudi bakoitzaren atzean. Minutu batzuk hartu eta pentsatu irudi bakoitzaren atzean zer dagoen. Gero, saioaren bukaeran erakutsiko dugu irudi bakoitza. Aurkezpenaren lau eta lauek izango ditugu, definizio batzuk emango ditugu, oso sinpleak. Gero, irudia konprimitzeko aplikatuko dugun teknika balio singularren deskonposaketan oinarritzen da. Adibide batzuk azalduko ditugu eta bukatzeko dokumentazio azalpena hau emateko oinarritu naizen referentzi batzuk aipatuko ditut. Lehenengo kontzeptua azaldu behar duguna da zer da matrize bat. Hor da kasute Wikipedia saltzen den definizioa, eta azken finean matrize bat da objektu bat non zenbakiak biltzen diran eta objektu horien arteko eraiketak egin daitezke. Kasu partikular bat, matrize bat horra saltzen zuen matrize bat da 3x3ko matrize bat, eta kasu partikular bat izango litzateke eskalar bat, ikusi daiteke dela matrize bat nun bat bider bat, osagai bakardabeko matrize bat bezala uler daiteke. Matrizeak erabiltzen dira, asko saltzen dira, aplikazio askotan saltzen dira, eta horietako matrizeak erabiltzen dira irudiak implementatzeko. Orduan da, guri gaur interesatzen eguna ikustea. Gaurko teknikan garrantzitsua da saltzea zer da matrize baten heina. Matrize baten heina adierazten du matrizearen benetako tamaina ematen digu. Hor kasute bi matrize, bat adibidea eta bi adibidea. Horren lehenengo matrizearen heina bat da, eta bigarrenaren heina da bi. Nun lehenengo matrizea deskonposatzen da zutabe eta ler baten biderkadura bezala, eta bigarrena deskonposatzea lortzen dugu bi oinarrizko matrizen batura bezala. Oda bati da, heina bi. Horren da, kontzeptu importante bat. Orduan, matrizea behin azalduta zer dan, guazen definitzea zer dan irudia. Guretzako irudia esango da matrize handi bat. Matrize handi bat, nun osagai bakoitza pixel bat izango da, eta matrize horiek handia dira, pisu handia duten objektuak dira. Orduan sailkatuko ditugu bi irudi mota, zuri beltzeko irudiak eta koloredun irudiak. Orduan, zuri beltzeko irudi baten matrizea nolakoa da, bardak azute adibide bat. Adibidez, horrezatzen zaigu 5x5 tamainako matrize bat, non osagai bakoitza zenbaki bada, zenbaki hori izango da 0 eta 455 arteko balio bat. Orduan, 455 balioak azaltzen du kolore zuria, eta 0 balioak azaltzen du kolore beltza. Beraz, eta tarteko balioak izango ziren gris eskala osoa, azaltzen den bezala. Koloredun irudiak zer gertatzen dugu? Dakaguna da, kolorea da hiru osagaien kombinazioa, gorria, berdea eta urdina. Beraz, koloredun irudiak ikusi behar ditugu diala hiru dimentsioko matrize baten kombinazioa. Atzetik ditugu hiru matrize, bat bakoitzaren kolore bakoitzeko matrize bat. Orduan gutxi gora bera azalduta zer dan matrizea eta zer dan irudia, oan teknika
zertan dan aipatuko dugu. Bale? Teknika oinarritzen da balio singularren deskonposaketa. Bale? Hor, mantendu ditut ingeleseko akronimoak, bale? SVD, Singular Value Decomposition, dagokionak. Bale? Horren, historia pixka bat azalduta, da nahiko teknika berria, bale? Lehenengo aipamena 1873an azaldu zen, eta balio singularren deskonposaketa kalkulatzeko lehenengo algoritmoa 1975. Bale? 70. hamarkadan MATLAB softwareak ja implementatzen du, eta gaur egun teknika hau datu zientzian arloan oso papel garrantzitsua jokatzen du. Bale? Eta hori erakusteko, hori ilustratzeko, ikusten hor azaltzen ditut ikerkuntza batean azaltzen dian 20. mendeko algoritmo garrantzitsuenak, eta hemen grafikoan konparatzen dut kolore gorriz balio singularren deskonposaketen erabilera fast Fourier transformatuaren algoritmoaren aldean konparaketa bat. Orduan, oso algoritmo importantea da FFT algoritmoa, eta ikusten dugu SVD nahiko gertu dagoela. Beraz, erakusten dugu oso erabilia dela. Orduan, non aplikatzen da balio singularren deskonposaketa? Esan dugun bezala, gaur egun arlo teknologio askotan. Irudien prozesamenduan, eta abar. Aurpegi ekonomikoen sisteman, hor dituzuen hainbat arlo teknologikotan. Gaurko helburua izango da, balio singularren deskonposaketaren potentziala ilustratzeko, teknika hau nola erabiltzen den irudia konprimitzeko erakustea. Baina ohartxo bat eman behar da, ez dela irudia konprimitzeko gaur egun erabiltzen den teknika. Baizik, orokorrean JPG algoritmo erabiltzen da irudia konprimitzeko. Zer da balio singularren deskonposaketa? Balio singularren deskonposaketa matematikoki era hortan denotatzen dugu, formulatzen dugu, eta azkenean da matrize bat banatzen ditugula beste 3 matrizetan. Hor bakagu formulazio matematikoa, eta hemen dakazute aridire bat. Horren, matrize hau deskonposatzen da 3 matrizen arteko biderkadura bezala. Hor da, ingoz, inporta zaiguna. Horiteko algoritmoa dago, eta besteria. Zer da balio singularren deskonposaketak dakan zati importantea. Zati importantea da matrize bat zati bakanetan banatzen dula, baina gainea modu ordenatu batean. Banatzen digu gure jatorrizko matrizea, gure kasuan irudia, S osagai, S matriz txiki oinarrizko matrizetan. Eta gainea, badakigu lehenengo matrize hau dela beste hau baino garrantzitsuagoa, beste hau da 3 garrantzitsua, eta hola. Azkena izango litzateke informazio gutxien duen matrizea. Beraz, matrizaren, uler daiteke, matrizaren, gure kasuan irudiaren informazioaren esentzia lehenengo matrize honetan dagoela. Orduan, nola aplikatuko dugu beraz teknika? Beraz, balin badakagu matrize bat 1000 bider 1000ko tamainakoa, pixeletakoa, bere pixua izango litzateke 10/6, osea, milioi bat pixel gorde behar ditugu. Aplikatze balin badugu konpresioa, teknika honetan konpresioa, hartuko ditugu matrizaren deskonposaketaren gai batzuk, gu finkatuko dugu nun, eta orduan lortzen dugun irudi konprimituaren tamaina beraz izango da K hori bider, kasu honetan, adibide honetan, bider 2000. Beraz, abantaila handia erakutsiko du. Orduan, esan dugu teknika honek nolabait matrizea irudia banatu du matrize, oinarrizko matrizetan, eta modu ordenatu batean. Ere importantea da nola garrantzi izaera hori nola txikitzen den. Gero eta txikiagoa da
matrizaren informazioa, eta hori nola txikitzen den, importantea da aztertza. Eta hemen da, bidea bidez ilustratzen dut. Hemen dakago matrize bat, nun dakagon zeroak esan dugu kolore beltza adierazten dutela, eta batekoak zuriak, horren izango zen triangelu bat, eta bere balio singularrak txikitzen dira abiadura honetan. Hemen dakago beste matrize bat, Hilberten matrizea ditzen dena, komplexuagoa, baina matrize honen balio singularrak askoz ere azkarrago txikitzen dira. Beraz, konprimitzeko abantaila saltzen dute matriza. Horren guazen ja, errealitateko irudi batzuk aztertzea. Azkeneko ezaugarri hau begira, nola txikitzen dian balio horiek, ze azkartasunarekin txikitzen dira, klasifikatu dezakegu, modu irudi klasifikatu dezakegu. Alde batetik, okiko nuke, komiki baten irudia, non, nolabait, koloreak uniformidade bat dago, irudi hauetan, inguruko pixelak kolore berdina dakate, eta hauek dia egokiak konprimitzeko dakate izaera ona. Eta hor ikusten dugu bere balio singularretan ikusten dugu oso azkar txikitzen dela. Aldiz, errealitateko irudi bat ez da koloreak ez dira uniformeak, hemen dakagu kolore asko, ez da hau bezain simplea, eta hemen koloreak hemen nolabait balio singularren balioak txikitzen dira beste abiadura batean. Eta gero, hirugarren irudi honek, ausazko zarate irudia ditzen dena, da ausaz sortutako irudi bat, puntu bakoitza da guztiz ikusten zuten kaotiko itxura dakana, kasu honetan, balio singular horien abiadura oso motel txikitzen dira. Beraz, ez da irudi on bat konprimitzeko. Beraz, dakagu komikia irudi ona konprimitzeko, errealitateko irudia, ez hain ona, baina konprimitzeko egokiak dira, eta ausazko zarata irudi bat ez daka probitate honak konprimitzeko. Hemen azaltzen dut, hasieran bota dugun irudi horien, konpresio maila desberdinak. Hemen aplikatu dugu balio singularrak ematen digun deskonposaketa, matrize bakanetan. Orduan, lehenengo zutabe honetan aukeratu dugu, aukeratu maila da 5, hau da, hartu ditugu, deskonposaketa horrek ematen digun lehenengo 5 matrize bakan horien batura hartu dugu. Eta orduan lortzen dugu, hodei dagokion irudia, hau izango litzateke. Orduan ikusten dugu, oindekan, irudi originalarekiko, diferentzia handiak. Gero, hau handitza balin badugu, hartzen dugu bigarren zutabean 10 matrize, irudia hobetzen da, baina handikan ez da guztiz zuzena. Handitzen dugu, bikoizten dugu, 20, orduan hau irudi hau ezagutzen dugu irudi bakoitzan zer dago, hemen txori batzuk, aurrera, bolera, eta hemen xaklixute pertsonaia. Eta gero egun jarriko bagenu, handikan konpresio altu bat den balio aukeratza balin badugu, ikusten dugu jatorrizko irudiarekiko diferentziak oso txikia dira. Hemen beste irudi bat erakusten dugu, non jatorrizko irudia, hemen dakagu irudia konprimitu gabekoa, ikusten zute erbei bat nun ekaitza dakagun, eta orduan lehenengo irudia honetan aukeratu dugu aplikatu daiteken konpresio horik altuena. Beraz, hau izango litzateke nolabait irudiaren esentzia. Hemen dago, erakusten nahi da irudi honek dakan informazio importantena, teknika honen arabera. Gero egin duguna da, konpresio hobea lortu, hendikan oso bajua, eta orduan ikusten da somatzen dugu zer dagoen atzean, baina hendikan ez da kalitatezko irudi bat, eta hemen lortzen dugu, hemen hirugarren irudi honetan erakusten dugu irudi onargarri bat. Konpresio altu bat aplikatzen nahi da, eta diferentzia konprimitu gabeko irudiarekiko txikia dira. Ez ditugu somatzen. Beste adibide bat, aukeratu dut zientziazteko logoa, eta teknika, kaso berdinak erakusti ditu. Lehenengo irudia esango litzateke
zientzia astearen logotipoaren konpresio maksimoa, hau izango litzake logotipoaren irudiaren esentzia, eta gero joaten naiz, konpresioa gero eta baxugoa aplikatzen, eta esan daiteke konpresio honekin iaia ez diala bereizten bi irudi horiek. Honekin iaia amaitzen dut, esan webgune honetan badakazutela zuen irudiekin jolasteko aukera. Da, helbide honetan, sartzalen bazate, eta zuek dakazuten irudi bat igo daiteke, eta aplikatu konpresio maila desberdinak, eta hor, nik azaldu duten, eta beste hainbat informazio azaltzen du. Bukatzeko, hainbat referentzia ipatuko ditut. Orduan, hor, erabilitako irudien lista azaltzen da. Hor eskertu nahiko nuke bereziki Xakilitxuten egilea, Anton Lorariaga, eta Berbea egunkariari bere Xakilitxuten irudiak erabili ahal izateagatik. Eta bestalde, bigarren pantaila honetan bakagu teknikari buruz gehiago ikasteko kontsultatu daitezken erreferentzi lista bat. Eta amaitzeko, mila esker bideo ikusi duzutenei, esperote ikasi ahal izatea, eta hemen dakazute nire helbidea eta zientzia, aurkezpen honetan erabilitako PDF-a eta esperimentuak egiteko erabiliten kodea aurkeztu dezakezute horko helbide hortan. Mila esker eta besterik gabe.